Bale, hemen daukagu gure moñekoa, bale? Eta ditugun referentziak begiratuta, gauza bat behar duguna da, kokatzea ja, hemen daukan zapia hau, bai? Orduan, zapia kokatzeko, egingo dugu hemen zilindrotxu bat. Zilindroa saiatuko gara sortzealdekoa izaten. Saiatu ez, jarriko dugu sortzealdekoa izateko. Eta zergaitik ez duzu egiten toruz bat egia eta? Ba, egiten dudala, korrela. Horrela, errazago iruditzen zait nahi dit. Bale, orduan, daukagula hau, egingo duena da kendu goiko eta beko aurpegia. Gero egingo dugu arropa edo jungo da biluzi? Jungo da biluzi, jo que se, pues gero egingo dugu arropa. Nor galdutu hau, Antxon? Orain buruarekin gauz. Ba, ikasteko. Baina ikasiko duzu, Bale, orduan, kokatuko dugu hau, gutxi gora bera hau asimetrikoa da, orduan, bueno, kokatuko dugu hor inklinata. Adibidez, begi bat ez da ikusiko, baina modelatuko dugu ala ere, bale? Egingo dugu simetriko eta begia egongo da. Ajustauko dugu hau gutxi gora bera bere tokian. Sei edo sortzi? Sortzi. Ajustauko dugu amentxe. Bai, hobeto zehozer traspasatzen bada. Segero egingo dugu solidify bat. Bale, kokatu horrela puntuak gutxi gora bera. Eta aurretikan ikusita, pues, egingo duguna da alde batetik estutu, erritmo aldaketa bat egoteko. Olantxe ikusteko bastante txukun. Hemen zaiena da ikustea begi bat eta bestez tapatzea guztiz. Bale, hau daukagula, honi solidify bat egingo diogu. Solidify bat egin. Kasu honetan kanporantza egingo diot. Eta apply. Bale, solidify egiten dugula eta apply egiten dugula txekiatu ondo normalak. Porque solidify egiterakoan egiten bauzo ni bezala alderantziz, posiblemente egongo da txarto. Kasu honetan ondo dago. Bale? Bale. Apply all trans egingo diot. Eta sartuko diot subdivision bat. Al 2. Perfecto. Orain, aristas de soporte sartuko ditut. Bat hemen, goian, eta beste bat hemen behan. Eta beste bat erdian. Zergaitik, hau egiterakoan oialak eta minimo bat egoteko hor simurren aldetik. Egiten badugu mosketa bat erdian eta beste mosketa bat hemen, zenduko subdivision zuek ikusteko beto, egiten badut hau eskalatuta, pizkatxu bat eskalatuta barrurantza. Kontuz, kendu proportzional editin. Eta hau, eskalatuta pizkatxu bat barrurantza, jadeko simurrak minimo bat. Bai, nik orain jartzen bot hemen subdivision, pues hasiko da ikusten hor, simurdura bat. Gaukituko dugu. Zer gertatzen da hemen? ¿Qué cojones? Zergatik ezin dut hautatu. Vale. Kontuz ajustatu ondo gauza, gutxi gora bera. Vale. Oso gomendagarria barruko partean, hemen barruan,
jartzea ere mosketa bat, hemen, altuera honetan, eta mosketa bat beste altuera honetan, epa horrez, beste altuera honetan, eta hauek ere eskalatzea barrurantza. Bat, kontuz, esan dago hau, active element in the median point. Vale? Eta hau, barrurantza. Mosketa bat erdian ere ondo, a ber zelan geratzen den orain. Hobeto, vale? Igual hemendikan ajustauko dugu pizkatxu bat. A ber, ondo lantzen baduzu incluso izan daiteke definitiboa, Pero bueno, nik eskulpiduko gainetikan. Seguramente. Hemen beharko dugu beste mosketa bat, hau jeisteko pizkatxu bat. Eta mosketa bat hau igotzeko pizkatxu bat. Gero inbarko diogu, nunbaiten inbarko diogu zera bat, lotura bat. Mosketa extra bat utzatzen nahi naz, bueno, sin más. Vale, ikutzeko lako zeo zer. Baina le atraviesa la oreja. Bai. Nik ulertzot hemen estuago izango dela. Zehor egongo da lotuta. Ulea egongo da goitik, Aterako da betik eta goitik ere. Hortxe, gutxi gora bera. Bueno, a ver. Ah, pues ganso es un pello que en verdad el pelo iba por encima. No tiene sentido. Ya, baina pello esan Pello que aitortu zidan que se había equivocado. Vale. Vale. Eta ulea zelan egingo dugu. Egin dezakegu modu askotan. Vale, hau gordeko bideoa.